Ongi etorri gure kanalera! Gaur, erronka handi bati helduko diogu. Hashtag aztarna txikiagoa! Ikerketa bat egin dugu! Zein da gure eskolak usten duen aztarna ekologikoa? Xok egoeran gelditu ginen. Behatu eta zenbatu dugu. Datuak jaso ditugu. Grafikoak egin ditugu. Gure eskolan, gehien kontsumitzen dena papera. Baita jaien sartzen dugun hondakina ere. Eta papera, oso eta kudeatu. Gure kontsumak naturari usten dion arrastoa itzela da. Zuhaitzi gabe geratuko gara! Ikerketa ostean ondori argi bat atera dugu. Aldatu beharra genuen. Ez dugu paper guztia zaborri urtu behar. Paperaren txokoa sortu dugu ikasgela guztietan. Bi aldeak erabiltzen ditugu. Alde bakarreko horiak berrerabiltzen ditugu. Zatiak erabiltzen ditugu. Dena aprobetxatzen dugu. Eta zaborra baliabide bihurtu dugu. Papera birziklatu dugu. Erabilgarria ez den paperarekin paper berria sortu dugu. Papera birziklatzeko bi marko behar ditu. Bata zarekin batekin. Irabiagailua, esponja eta noski, erabilitako papera. Erabilitako papera txikitu eta beratzen uzi behar dugu, 48 orduz. Paper zakiak ordu guztita daudenean irabiatuko ditugu. Gure baten testura izan arte. Ondoren, ur dezente duen ontzi baten lortutako gurea bota eta ondo nahaztuko dugu. Gure markoa uretan sartuko dugu. Uziz estalita dagoenean kontu bat aterako dugu. Eta ura sukartzen utziko dugu. Bukatzeko, papera duen ura ondo sukatzen. Gainean, zute dugu. Esponjaren laguntzarekin, aire sukatuko dugu. Poliki markoa altzatu eta lortutako papera sikatzen utziko dugu. Eta listo, badugu papera prest. Lehen pentsatu gabe botatzen genuen. Orain pentsatu eta erabaki egiten dugu. Eta badakigu gure erabaki naturan eragina dute. Eta zu? Zenbat paper erabiltzen